Gaueko 11:40 pronostikoak hautsiz, Muruak eta Gabirondok 22 eta 11 irabazi diete Peña eta Salaberriri Orozkon jokatu den binakako B serie txapelketako finalerdietako ligaxkako lehen jardunaldiko lehen norgehiagokan gogora ezagun Peñak eta Salaberrik kanporaketa jokatu behar izan zutela Tolosako Beotibarren, bertan Salaberria eta Gaskueri irabazita zuzenean finalerdietarako txartela eskuratu zuten, eta Muruak eta Gabirondok berriz final laurdenetako ligaxkatik zuzenean lortu zuten finalerdietarako txartel hori, eta horiek horrela izan da, gaur elkarren aurka aritu dira Orozkon. Egia esan, hasieratik Murua eta Gabirondoren nagusitasuna erabatekoa izan da, Murua sekulako erakustaldia ematen hasi da, ezker gantxoarekin gauza harrigarriak egin ditu, gaurkoan txapa gainera mugan hortxe bilatuz, txapelketa ederra egin du, sekula ez da erraza izaten eta are gutxiago lehen aldiz jokatzen denean horrelako finalerdi batzuei aurre egitea, baina gaurkoan Ander Muruak erakutsi du horretarako gai badela, eta orain arte esan dugu, nabarmen gora doan pilotaria dela, eta gaurkoan hori berretsi du. 5 eta 7 hurbildu dira Peña eta Salaberri, hor Arkaiz Gabirondok une kritiko bat izan du, baina oro arratzean nabarmen nagusitu da, Ruben Salaberri ezin nagusitu zibili da, pilota garbia galtzen, eta nagusitzen ez denean, normalean behintzat aurrelariak ere abagune gutxi izaten ditu, eta Peñari hori gertatu zaio. 12 eta 5 aurreratu dira, egia esan lehenengo zatian jaun eta jabe, Muruaren erakustaldia eta Gabirondo atzean sendo ezker eskuin, eta bigarren zatian errotik aldatu beharra zeuzkaten gauzak Peñak eta Salaberrik, baina ez da alakori gertatu. 9 eta 14 hurbildu dira, markagailuan, hor Peñak erremate txukun batzuk egin ditu, baina oroar erabat nagusitu dira. Peña aurrean aukera izan duenean, kolpea tiratzeko beta eduki duenean saiatu da, efektoekin, eta pilotalekuaren ezaugarriak ikusita pilota zabaleratu eta hortik mine egiten, baina zenbaitetan ere gehiegi arriskatu du eta kanpora joan zaio, eta gaurkoan etzaizkie gauzak irten, aipatu moduan Murua eta Gabirondoren merituagatik, benetan partida bikaina jokatu du Gipuzkoako bikoteak, eta sendo jarraitzen dute txapelketan, 18 eta 9 aurreratu dira bigarren etenaldira, eta azken zatian ez da aldaketarik izan, eta ondorioz garaipena 22 eta 11 Murua eta Gabirondorentzat. Finalerdietan eta ligaxkan are gehiago funtsezkoa da. Azken finean ahalik eta tanto gehien egitea partidetan, baina ez dute lortu. Gaur Peñak eta Salaberrik, -11ko aberaxarekin ekingo diote bigarren jardunaldiari, eta ez, nik uste, derrigor irabazi beharrean izango direla finalerako abaguneren bat eduki nahi badute. Beraz, ikusiko dugu, biharrea zer gertatzen den, ez dugu partida horren analisirik egingo, Baños de Rio Tobian izango dira Dario eta bertako semea den Carmelo Loza, Salaberria eta Gaskueren aurka, ea zer gertatzen den hor, eta bihar pilotari dagokionez, binakako txapelketa nagusiko finalerdiei ekin behar diegu, hau da, lehen finalerdia edo finalerdietako lehen jardunaldiko lehen partida bihar jokatuko da, Donostiako Atano 3. Baina aurretik pronostikoak egingo ditugu, finalerdienak bikote bakoitza banamanan aztertuz, eta ondoren arratsalde gau parterako izango duzue bideo hau, Altunak eta Ezkurdiak Elordi eta Zabaletaren aurka Donostian jokatuko duten, aipatu moduan, binakako txapelketa nagusiko finalerdietako ligaxkako
lehen jardunaldiko lehen norgehiagoka. Beraz, bihar ere egun emankorra izango da pilotari dagokionez. Gogoratu, Muruak eta Gabirondok 22, Peñak eta Salaberrik 11, Orozkon